Bai, hemen gaude.
Espainiako ohorezko B mailako partidarik, baina Hernanik bazeukan atzeratutako norgehiagoka bat, eta hain justu horixe izango da. Neurketa Hernani Ferrol, hemen Landaren, lehen jardunaldiko norgehiagoka zen, hau gaur Landare toki errugbi zelaian jokatuko dutena, eta esan bezala lehen jardunaldiko norgehiagoka izan zen, atzeratutakoa urriaren 25ean jokatu behar zutena. Eta baliatuz txapelketak etenaldia duela, oraintxe bertan eman zaio hasiera norgehiagokari, Hernani jarri du jokoan, baloia Ferrolen zelaira zangoz jaurtiz, eta han beren esparruan, 20 metroko esparrutik defentsako ostika da, eta jaso dutena Hernaniarrek, Mikel jaso du baloia, uzartzideik egin du, orain eskura saiatzen ari dira Hernaniarrak zelai erdialdean, Xabi Garmendia Xabo baloia eskuratu du, eta uzartzi ireki antolatu ondoren, berriro baloia eskuz erabiliko dute Hernaniarrek ezkerraldean zelai erdian, eta ezkerraldetik korrikaldia egin arren ez dute lortu aurrera jarraitzea, albora atera delako, baloia eskotan zuela beraz, alboko sakea izango da. Hortaz, lehen aipatu dizugu, atzeratutako norgehiagoka dela gaur jokatzen ari direna, izan ere, laugarren jardunaldiko norgehiagokak beranduxeago izango dira, gertatuko dira, laugarren edo bosgarren jardunaldikoak, hobeto esanik. Horiek esan bezala, abenduaren 13ean jokatuko dira, laugarrena joan den asteburuan jokatu zuten, eta esan bezala, bosgarren jardunaldiko norgehiagokak, Hernanik etxean jokatuko duena, abenduaren 13ean, datorren asteburuan, baina gaurkoari ekingo diogu, atzeratutako norgehiagoka esan dizuegu, azken partida jokatutako hemen Landare toki errugbi zelaian, Eibarren kontra jokatu zuen Hernanik, eta aixe markagailuari dagokionez eta jokoari ere, aixe nagusitu zen Hernani Eibarren kontra, 90 eta 19, 19ko markagailua gertatu zelarik, eta Hernanik 14 sego egin zituen, Eibarrek 3, eta hori izan zen, esan bezala, 3. jardunaldiko norgehiagoka hemen Landaren jokatutako azkena. Ikus dezagun partidek jarraituz, Otainok jarri du jokoan, Eibarren 20 metroko lerroan, pare-parean gainera, eta baloia bikain jasota alboko sakean, orain Pello Perezek urrundu egin du, erasoako ostikada izan da, baina ongi hartu dute bi eskura Galiziarrek, orain kontraerasoan, edo nolabait defentsa urrundu nahian, zangoz jo dute Ferrolekoek, eta bigarren lerrokoak ederki jaso ondoren bi eskura baloia, uztartze irekia eta eskura hariko dira jokoan. Alboko marraren alboan, armailetako marraren alboan, ikusten dugu momentuz behintzat Ferrolek indarra baduela, jokalari sendoa mardula ditu. Laiztera aipatuko dizuegu, orain arte zemaitzak ziren dituzten Galiziarrek, baina jokoari jarraituko dugu. Esan dizuegu, eguraldi hotza dela, 5 grado inguru egingo ditu Hernanin, eta pentsatzen dut beste leku askotan, Euskal Herrian, bajoago, 0 azpitik, besteren batean altuxeago, baina neguko giroa. Argia badugun, naiz eta odeitxu egon zerua, badakizue esaera zaharrak zer dioen, abenduko eguna, argitu orduko iluna, baina eguerdia denez, argi naturala badugu. Mikelek jaso du baloia eta ezkerrera erabiliz eskura, ezkerraldean diardute Hernaniarrek erasoan,
edo behintzat eraso antolatu nahian, uztartze irekia, aurrelarien bitartez zuluak irekitzeko asmotan. Eskura momentuz behintzat kontrolatzen asmatzen ari dira, baloia, nahiz eta geroxeago pensatzen dut. Hor Imazek jaso du baloia, eta bueno, lepoaldetik plakatu dute, baina epaileak ez du zer adierazi, Mikel Perezek ezkerrera, momentuz Mikel Perez jokoan nahiko aktibo diardu, eta azkenean alboko sakea izango da Hernaniarren alde, eta baita azkar jokatu ere. Ustekaben harrapatu nahian Ferroleko defentsako zuloiek hautsi nahian, Hernaniarrak, eta ia ensegu lerruraino ailegatu dira, etxekoak. Zuek pantailan momentuz txuriz ikusiko dituzue, txuri gorri eta berde, baina pixkanak zelaia egia esan, ondo dago, belarra da. Baina putzuak nabarmentzen dira, euri dixente egin baitu, atzotik aurreko tarte honetan, eta suposatzen dut, pentsatzen dugu, pixkanaka zelaiak ere bere eguraldiak edo euriak eragina izango dela zelaian, eta putzuak eta gainerakoak zaildu egingo dute batez ere bigarren zatiko jokoa. Hemen bitartean uztartze bildua Hernaniren alde, ikusten dugu eraso antolatuta dutela etxekoek, Igor Etxeberria eskuinean hemen hegalean, baloia iristen zaion aprobetxatu alizateko. Igor Etxeberria erdian ari da jokatzen, baina hegalean jarri dute gizon azkarra, eskarmentu handikoa delako eta indartsua halaber baloia iritsi ezkero hegaleraino. Uztartze bildua beraz, Ferrolen ensegu lerrutik 5-6 metrora, eta baloia primeran jaso du berdegunetik Mikel Perezek, eta orain bigarren fasean jardungo dute Hernaniarrek erasoan, eta zigor kolpea Ferrolen kontra, ez nolabait esatearren arauzko distantzia edo ez respetatzeagatik, eta ondorioz ikus dezagun zer egiten dute Hernaniarrek, zer daukaten prestatuta. Bueno, albora esan nahi dugu, eskasa izango da, aukera dotorea, eskasean baloia bere ganatu, pentsatzen dugu gibelera zera botako dutela, edo bestela erdian, eta hor uztartze olaxoa, hori da, baina ez dute lortu hasiera batean baloia jasotzea, oker ezpanego Mikel Imaz izan da, ezin izan duena baloia jaso, eta orain defentsan Ferrolekoak. Beti ere, beraien segolurrutik barnean jokatu nahian eta azkenean uztartze bildua Ferrolen alde. Batzuk Galiziarrak baloia urrundu nahian, defentsatik, esparru horretatik, iaia segulerroan baitaude kokatuta, eta Hernani berriz baloia lapurtu ezkero, erasoko jokaldia antolatu nahian. Bakoitza bere ahalegina. Orain atertu du pikin bat euri zaparradak, nahiz eta euria ari duen, ez horren beste, lehen zaparrada handi xamarra egin baitu. Ederki Ferrolek jarri du jokoan partidua, edo baloia, eta metro batzuk irabazi dituzte, Galiziarrek, urdinez ikusiko duzuen bezala pantailan, urdinez jantzita, momentuz metro batzuk irabaziz, gutxienez ensegu lerrotik 20 metrora irten dira, baloia eskuetan dutela, gaur borroka handi xamarra izango da aurrelarien artean, ohi denez, olako zelaian eta eguraldiarekin, nor nagusitzen den aurrean izango da gakoa. Baloia urrundu dute, Galiziarrek, eta bain eskura, Gibeleko Hernaniarrak, Igor Etxeberriak, hemen makinek hartu du, makinek jaso du baloia, plakatu dute, baina ongi eutsi dio. Eta
baloia eskutan izan arren, Ferrolek defentsa aparta egin du, eta ondorioz baloia ezin kontrolatu, baina azkenean eskura, ezkerraldera Mikel Pere berez handa jokoan, ezkerra, jakina ezkerraldeko alboan, Hernania erasoan ari baita, herrialdera ari da erasoan, eta pixkanaka lehen aipatu dugun bezala zailtxeago izango da eskura jokatzen. Orain aukera apartan ikuste dute zigor kolpera izan zitekeen hori, berandu egi talka egiteagatik, baina ez epaileak ez du ezer adierazi, eta hala ere, uztartze bildu izango da Hernaniren alde, Ferrolen segulerrutik, 10 metrora, beraz aukera dotora etenaldia beraz jokoan, eta esan dezagun, joan den laugarren jardunaldiko emaitzak baliatuz, Gaztedik 14 eta 38 galdu zuen, etxean, hain zuzen ere, Hernaniren kontra. Launika Nafarrak, Zarautzen jokatu zuen, eta Zarauzarrak ongi nagusitu ziren, markagailuari dagokionez, 24 eta 6. Beste norgehiagoka bat, hain zuzen ere, Pasek Belenosek etxean irabazi egin zion 25-14 Campus Universitario Ourenseri, Donostiako bera-berak galdu egin zuen etxean, 8-22 Bizkaia Gernikaren kontra, Ferrolek gaur Hernanik kontrari duen taldea, baina ikus ezagon bitartean hor diardutelako Hernaniarrak erasoan, ensegolerrotik oso hurbil, eta zangotxoa ostikadatxo menez, Igor Etxeberriak ensegua izan da, bai, ez, bai, justo ailegatu da, baina ensegua egitea lortu du Igor Etxeberria. Partiduko lehen ensegua, hortaz, 5 eta huts aurretik, eta zenbagarren minutua, 11garren minutuan, partida hasi zenetik 11garren minutuan, Igor Etxeberriak partidako lehen ensegua, eta Hernanintzat lehen ensegua. Eskuin egale-egalean, alboko marra hor ukituz iaia. Banderatxotik hurbil alegia. Beraz, lehen aipatu dugu Igor Etxeberria nahiz eta erdiko jokalaria izan, lehen ere aurreko jokaldean ikusi dugu eskuin egalean prest, bere indarra, abiadura eta eskarmentuarekin, gainditzeko edozein kontrario. Orain, Anartzelosegi, Gibeleko jokalariak, prest eta ongi doa baloia, baina ez da ailegatu. Beraz, momentuz behintzat, lehen jardunaldeari dagokion, zegokion norgehiagokan, atzeratu egin zelako, bere garaian, COVID-aren kontuekin, sarritan gertatzen ari da, edozein kiroletan atzeratu behar izatea. Hortaz, 12garren minutuan, markagailuan, aurretik Hernani, 5 eta huts, Ferrole jarri du jokoan, eta baloia pixkanaka gero eta deskontrolatu ikusi ahal izango dugu. Momentuz Mikel Imazek ongi jaso du baloia, eta ezkerraldea zabaltzea lortu ere, eskura jokatu Hernani, han ezkerraldetik sarritan ari dira jokatzen, uste dute momentuz hori dela helburua, aurrean nagusitzea eta ezker zein eskuinetik eraso antolatzea. Zelai erdian marraren gainean, markagailuaren aldetik, orain zigor kolpea Ferroren alde. Eta lehen markagailuak aipatu ditugu, laugarren jardunaldiko norgehiagokari zegozkionak. Esan bezala, Ferrolek etxean irabazi egin zuen 30 eta 8 Uribe aldea Bizkaitarraren kontra, eta Eibarrek irabazi egin zion 44 eta 21 Bailexa taldeari. Hori izan ziren, laugarren jardunaldiko norgehiagokak, hain zuzen ere, joan zen asteburukoak. Beraz, momentuz Hernanik bikain, jokoari dagokionez eta markagailu dagokionez, aikaperan zer esanik ez. 14 eta 28 irabazi ondoren, Gasteizen azken laugarren jardunaldian. Eskasa,
Hernaniko Landerrubi zelaia duen sarean kokaturik dagoen ikurrinaren pare-parean gertatu da. Eta orain epaileak uztartze bildua adierazi du. Beti ere Ferroleren alde. 22 metroko marraren gainean, Hernaniren esparruan, Hernaniren joko zelai eremuan, eta ikus ezagun uztartze bildu horretan zer egiten duten Ferrolekoek, ea zer jokaldi antolatzen duten, baloi irabazi dute, hirugarren lerrokoen baloia jaso, ezkerraldea orain eskura jokatu nahi, baina Matxinek plakaje bortitza egin ondoren, geraraztea lortu dut Hernaniarrek erasori, baina hala ere hor dihardu Ferrolek baloiarekin. Ondorioa zein izan den, epaileak uztartze bildua adierazi duela Hernaniren alde. Esan bezala, hemen Landaren jokatu duk azken horgiagokan, Hernanik 90 eta 19 irabazi zion Eibarri, eta 14 sego egin zituzten Hernaniarrek jokoan zeuden puntu guztiak bereganatuta. Uztartze bildua, lehen lerrokoek tinko heldu elkarri, eta pasabidetik, tuneltxotik jarriko dute etxekoek, Gipuzkoarrek baloia joka. Baita irabazi ere, Mikel Perez jaso lurretik, berdegunetik alegia, baloiaren jabe dira Hernaniarrak Igor Etxeberria laguntza ematen, baina 15 metro irabazi dituzte, baina azkenean baloia berreskuratu edo baloia jaso dute Galiziarrek, eta hemen alboko marraren parean dihardu jokoak, Armailetatik parean. Hemen aizetxo orain zufada bat izan dugu. Paper guztiak nonbait, beraz, ikusten duzue, haizea ere badugula, edo gu behintzen nabaritu dugu. Haizea ere badugula. Eta, segurazki, baloiaren norabidean, batez ere goitik joan daitekenean, izango du eragina. Momentuz marrazainaren banderatxoari behiratuta, albotik dihardu haizeak. Ferroren aldi izango da eskase olboko sake hori, Hernaniren segulerrotik, 25 metrora, hor nonbait. Aztalkariak, orpokatzaileak baloia eskutan duela, eta ikusi ezagun ze jokaldi duten, erdialdea bidalita, baina Hernanik lortu da hasiera batean baloia eskuratzea, baina azkenean lurrera erori, eta hor galdu egin dute Hernaniarrek, Ferrol nagusi. Aurrelarien arteko jokoa momentuz. Baloia itinko eusi begarren errokoak. Eskuna dela jokatuz, eskura. Aurrelarien lehia orain. Baloia berdegunean uztartze irekia, eta jokoz kanpo adierazi du epaileak Hernanien kontra. Ez? Gaizki ikusi dugu. Ferrolen kontra adierazi du, eta gainera Ferrolekoek, segurazki zerbait esateagatik legez kontra epaileari, ondorioz 10 metro gehiago, baloia ez da atera, ostiko jokatu dute Hernaniarrek, ez da atera albora, jaso Ferrolekoek, eta orain eskura aurrelariekin, talka eginez, tinko eta sendo, uztartze irekia. Baina, Hernani ongi aritu da hor, erne, baloia berreskuratzeko, eta gerarazi egin du epaileak norgehiagoka, eten egin du jokalari bat, Ferroleko jokalari bat, lurrean edo berdegunean delako etzan da mina hartuta. Esan dizugu, 5. jardunaldia, 13an jokatuko da, berez, balin bada aldaketarik.
eta hauetxek izango dira norgehiagokak. Gasteizko Gaztedik etxean jokatuko du, derbian, Gipuzkoarren ez, Gasteizko delako Arabarra, Zarautzen kontra derbia bai, baina ez herrialde berekoak. Beste norgehiagoka, Nafarrek, Launikak, Pasek Belenos hartuko du, Campos Universitarios Ourense, beste Galiziako beste taldeak, Ourensek, bera-bera hartuko du Donostiako bera-bera taldea, Gernikak berriz gaur Bizkaia Gernikak Hernanien kontra diharduen Ferrol hartuko du. Derbian, Euskaldunen arteko derbian Uribe aldeak Eibar hartuko du. Eta Hernanik etxean jokatuko du. Baiexaren aurka, beraz, bi partida segidan ikusteko ere izango dugu hemen etxean. Azkenaldintxo honetan jokalariak nabari da, ez duela bate berorik egiten zelaian, saltoka beroari eutxiz eta esan dezagun partidako 20. minutua bete dela, Hernani aurretik da markagailuan 5 eta utzi Igor Etxeberriak eskuin hegaleko banderatxoan egin ondoren partidako lehen ensegua. Esan dezagun, Hernanik gero aipatuko ditugu, baina baduela babesle laguntzaile berri bat. Kominter, Euskal Herrian egoitza landare atzealdean dauka, garai batean Gurola Eskot enpresa izandakoan, papergintzan diharduen lantegia, Kominter. Eta jokoari dagokionez, uztartze bildua eta gainera ondorioz, zigor-kolpe Hernaniren alde, Mikel Perezek zabaldu eskuinerantz eta eskura jokatuz, hor tartekatu da Anartz Elosegi, laguntza jaso du eta berriro ezker aldea Mikel Perez, eta orain eneko jaso du ezker aldera, alegia errekalderako erasoan dihardu Hernanik, dagoeneko Ferrolen 20 metroko esparruaren barruan, Ferrolen eta iesaldi bikaina baloia gainera galdu gabe, lurrean berdegunean utzi eta pase akrobatikoitako batean sistera moduan eta bigarren segua Hernanik. Bigarren segua Hernanik eta okerezpa gaude Imazek egin du. Inigo beti hor daukagu Erne, gero esango digu, baina nire ustez Imazek egin du eskerrak eguardian gauden eta gaur pikin bat hobetexeago ikusten dugun 10 eta huts markagailuan bigarren segua Hernanik 22. minutuan markagailuak adierazten duena, baina lehen ikusi duzu etenaldia izan dela eta segurazki pikin bat luzatuko du epaileak norgehiagoka. Aginduak ematen Patrik Polidori, bere jokalariei, bitartean prest Anartz Elosegi, ostikatzeko, zangoz jotzeko, eta markagailuratu du edo hagen artetik pasarazi du baloia Anartz Elosegik. Patrik Polidori hemen armailetan daude jokalariak, ez ohiko ordezkoen eserlekuan. Badakizue aurrekoan esan genuen eta kirol guztietan armailak gutxik daudela, oso ikusle gutxik egon daitezke armailetan eta entrenatzaileak zein jokalariak ordezkoak hemen armailetan goxoxeago egon ahal izateko. Ferrolek jarriko du jokoan, berrarabiaraziko dugu jokoa, baloia urrun ostikoz, Imazek jaso du putzutik baloia, Igor Etxeberriak pasatzen saiatu da, baina blokatu egin dute Hernaniren 20. metroko lerroan. Aurrekoan gertatu zen bezala, jendeak aipatzen dituen jendeak aipatzen edo egiten dituen oihuak erraz entzuten dira armailetatik.
Ea ba, 22 metroko marraren pare-parean, Uztartze bildua, Ferrolen alde, baina galdu egin dute baloia, derranik lapurtu ahal izan du hasiera batean, orain borroka aurrelarien artean, zelai ardiaren inguruan. Baloiari eutsi nahian urdinak, galiziarrak, eta defentsa lanetan momentuz, nahiz eta erdialdean gertatzen ari den jokoa, hernaniarra defentsa lanetan. Baloiari tinko eutsi, Uztartze ireki antolatu, zabaldu, armaila aldera, eta ia lapurtu zuen baloia Pelazek, David Pelazek. Ia. Hartu izan balu baloia bi eskuetan, zuzenean zijoan Hagen agapera edo ensago lerrura. Partidako 3. zeo egiteko Hernaniaren alde. Baina aurrera erori zaionez, aitzin pasea. Aurreratua gertatu da eta Uztartze bildua. Ea ba, Uztartze bildua esan bezala, Ferrolen zelaian 22 metro eta 10 metroko artean, lerroen artean. Baloia zigorkolpea adierazi die epaileak Hernaniarrei, ondorioz Ferrol jokoan, Uztartze irekia eskuinera zabaltzeko asmoarekin Uztartze erdia, eta gibelean jaso duan Arzelosegi baloia, zangoz jo gorantz, ongi hartu dute galiziarrek gibelean. Ea ba, zertan segitzen duen jokoak. Eskuinera zabaldu, eskura, aurrelarien norgehiagoka, lehia. Eskuinera zabaldu bai, baina aurreratua, aitzin pasea edo adierazi du epaileak. Ondorioz, Uztartze bildua euriak jarraitzen du. Baina, momentuz, nahiko pausatuta. Hemen nekanek aipatzen dit, argazkilari trebeak, eguzki izpi batzuk ere. Bueno, izpiak ez dakit. Argitasun pitin bat eguzkia dagoen lekuan. Ea ba, Hernanik baloia jokoa, Mikel Pereze jaso, eta orain eskuinera Nartz Elosegi tartekatu da. Erasoko 3 laurdenetako lerroan, Mikel Pereze berriro, aurrelarien jokoan, baina baloia zaila da, Xabi Garmendieri aitzinera hori zaio, Pello Perezek orain jaso, ezkerralde kontraeraso antolatzeko moduan, ostikotxoa, erasoko ostikotxoa, ezkerraldean hor diardu baloiak kontrolik gabe, baina, bueno, gutxienez jaso dute eskura Hernaniarrek, eta aurrelarien arteko norgehiago horretan, baloia primeran jaso berdegunetik, eskuinera zabaldu, Mikel Perezek, baina Matxin Mujika tinko lokatu dute, naiz eta baloiari ongi eutsi duen Matxinek ohi duen bezala, Mikel Perez tartekatu erasoan, kontua da baloiari eustea eta metro batzuk tarteka egitea aitzinera. Ezkerraldean, errekaldetik baloia eskuetan Hernani erasoan, defentsa antolatuta Ferrolek, baina baita erasoari Hernanik, eta baloia eskuetan dutela Uztartze erdiak ongi eutsi dio baloiari. Eneko orain baloia eskuetan duela metro batzuk eginez, Eneko Noriega, Uztartze irekia, 5. 6. fasean, eta ensegurako bidea irekitzen Hernaniarrak. Hor dihardute. Eskura jokatu nahian, baina azkenean aurreratuan, baloia aurrera itzinera hori zaie, etxekoei, eta ondorioz Ferrolen alde, Uztartze bildua.
lehen zatiaren erdialde ez pasatu goia danik, 30. minutura, heltzear gaude, eta momentuz markagailuan Hernani 12 puntuko aldearekin, 12 hutse diardutelako. Etenaldia, eta bitartean esango dugu, hori legez, Hernanik baditu, naiz eta aurten, Espainiako Ohorezko mailan diharduen, baditu ekonomiari laguntzeko babesleak, Karabelen gasolindegia, Abia gasolindegia, Eziego poligonoan Kursal, eraikuntzetara zuzentzen duena jarduera, Suaz Navar Elektrika Komunikazioak, eta gaur hain zuzen ere, lantegi horretako konbidatuak ditugu, eta baita pneumatikos uriakoak ere. Hemen Landaretik oso hurbil dago lantegia, uria pneumatikoak, eta gaur Iñigok esan digunez, konbidatuta zeuden norgehiago ikustera, eta hemen daude. Horrez gain, Big Mat arizeta, eraikuntzarako gaiak, materiala, Induscreen ere, laguntzaile du Hernanik, errotulazioak, lehen aipatu dugun uria pneumatikoak, Perfide eta Biatek. Biatek beira gintzan teknikoak ditugu, Biatekekoak. Zelai erdian jokoa bien bitartean hemen, baloia lurrera berdeguna hori da, Anar Zelosegi saiatu da hartzen, Armailaren gure aurrean, parez pare dugu jokoa. Aurrelariak Pres, Xabi Garmendia, Neko Noriega, Mikel Imaz, Mikel Perez, Otaño, dena elkarri heldu eta ustatze bilduan sartzeko prez. Pelaz ere, 3. lerroko eskuin aldeko jokalariak. Uztartze bildu horretan Hernanik kontrako zigorpea dirazi du epaileak, ustez azkarregi sartzeagatik, eta ondorioz baloiaren jabe Ferrol taldea, Galiziako taldea, Hernaniren esparruan jada 10 metroko lerroan, badakizue zelai erditik 10 metrora izaten dela bai alde bat eta bai bestea, lerroak, eta lerro hori muga da, erdiko sakea egiten denean, 10 metrotik gibelera jarri behar dute baloia jokoan jarriko zuen taldeak, eta orain justo zelaiaren erdiko marra gainean, baina errekaren aldetik jokoan Ferrol. Momentuz, Hernani ari da nagusitzen, iaia esango genuke arlo guztietan, Pello Perezek ongi geratu du baloi hori ostikoz, Anar Zelosegik erasoko ostikadatxoa jo ondoren, orain Ferrol da gaien jokoan eta albora ateratzea edo Igor Etxeberria lortu du, Mikel Perez ezkerraldetik erasoan, zelai erdian, korrikaldi aparta, baina azken pasetxoan ez nahi bezain ongi. Hala ere, momentuz, baloiaren jabe dira gipuzkoarrak. Uztartze irekia, baloia eskuinera jokoan, eskura, Eneko Noriega baloiaren jabe, tinko eutxi du, uztartze irekia, ezkerraldea berriro jokoa, baina pasea gaizki, ezin asmatu, baloia kontrol gabe sarritan, defensa lanean Ferrol ongi, tinko, baina uztartze irekia antolatu eta baita baloia
hartu ere, Xabi Garmendiak ongi baliatu du aukera baloiaren jabe jarraitzeko, Mikel Perez, eskuinera aldera eskura, azkar, tartekatu da Arzelosegi, zelaiaren erdiko marra gainditu dute Hernaniarrek, baita baloiari eutsi ere, baina defentsan dihardu, Ferrol hortxe blokatuta, baina ez, Hernani jarraituko du, Mikel Perez, oso aktibo jokoan, eta ezkerraldera ostikadatxo, erasoko ostikada jo ondoren, albora atera da baloia, Ferrolen ensegolerotik 20 metrora, hor nun bai. Gogoratu markagailuan, 34 minutua bete denean, Hernani 12 eta huts ari da aurretik, bi enseguri esker Igorretxe berriak 11 minutuan egin du lehenengoa, eta bigarren ensegua Mikel Imazek 22 minutuan ondorioz, markagailuan aurretik, baina ez oraindik lasai aritzeko moduan. Eta beti bezala, berandu xamar eseri denak, Garmendia jaunak hartzen dituen irudiak ikusten berandu xamar eseri denak, jakin beza partida hau atzeratutako dela. Urriaren 25ean jokatu bertzena, lehen jardunaldian, baina atzeratuta geratu zen, eta txapelketako etenaldia dagonez, txapelketan, Espainiako Gorezko B mailako txapelketan etenaldia denez, baliatu dute partida hau jokatu ahal izateko eta eguneratzeko partido kupori dagokionez. Eskuinera Hernani eskura jokatuz, eta behin eta berriro faseak antolatuz, partidak horrela izango ditulako, fase ugari. Eta ja, jakiteko ere pixkanaka jokalariak zeintzu diren, zaila, lokatzak bereak egin duelako, jadanik, naiz eta zelaia momentuz, jokatzeko moduan dagoen, berdegune alegia. Aurrelari arteko jokoa. Eskuin aldera, Hernani, Armai aldetik, Arzelosegi tartekatu da, Igorretxe berria eskuina jaso du baloia, beraz egalean daukagu era kokatuta Igorretxe berria. Eskuin egalean, baloia jaso, Otaino sartu da, tartekatu da, blokatu dute, baina baloiari eutsi diote Hernaniarrek, ezkerraldera jokoan, erasoan, eskura, eta ensegulerrurantz bideratuta jokaldia. Ensegulerrutik, Ferrolen ensegulerrutik, orentxe 10 metrora hor nunbait, eta ensegu azkenean, okerrez bagaude, Eneko Noriegak egin duen segua. Hortaz, 17 eta huts. Edo Eneko Noriegak, o Beñat Iradik. Azkenean, bai ikusi ahal izan dugu errepikapenean, bikain, Beñat Iradi izan dela ensegu gila. Zelaiaren ezkerraldean, errekaldetik hain zuzen ere, ongi utzi diote azken momentuan baloiari, Hernaniarrek, eta baita enseguekin ere. Hiru laurdenetako jokalaria bailitzan, Beñat Iradik. Hortaz, Hernaniren hirugarren segua, 36. minutuan egindakoa. Momentuz bintzatiroen segu, ordurako Hernanik Eibarren kontra bikoiztu zuen ensegu kopurua, baina momentuz Ferrolek defentsa tinkoa erakusten dihardu. Lehen aipatu dut Hernani nagusitzen ari da zera gehienetan. Jokoaren arlo guztietan, Arzelosegik ez du lortu agetaratzea edo hagen artean sartzea baloia, eta jarraitzen du 38. minutua bete denean, 17 eta huts Hernani aitzinetik.
Ea, jokoan berriro baloia. Ferrolek, Xabi Garmendia bikain jaso du. Igor Etxeberriak jokatu, baina berriro blokatu dute. Berriro blokatu dute Igor Etxeberria, eta orain 22 metroko lerroaren eremuan, defensan Hernani, eta erasoari etekin atera nahian Ferrol taldea. Azkenean, Ferrolen kontrako zigor kolpea. Inigo eskua zen moduz, fresko? Izoztuta mendozka Inigok eskuak. Baina badakizue, argazkiak atera, ordenagailua pixka bidetu, datuak eman, hemen denetzako dago lana. Beste hainbat Hernaniko jokalari, jokalari laguntzen, zelai osoan zehar. Joanan Iraola ordenagailuarekin tarteka aserraldi batzuk hartuz, baina ordenagailuko kontuak manejatzen. Ea ba, guk gauzak esango ditu, baina jokoak hor jarraitzen du. Ferroleko jokalari bat zelaitik atera da. Eta beraz horrek esan nahi du, bat zenbakia, 10 minutuz egotzi duela epaileak. Ea ba, Ferrol jokalari bat gutxiagorekin, 14rekin nahi zuzen ere. Ea ba, baliatzen duen azken minutu hauetan Hernanik, gainera zigor kolpea bere alde, Hernaniren alde. Jokalari bat gutxiago dela, baletu behar luke Hernanik. 10 metro gehiago zigorra, 10 metro gehiagoko zigorra adierazi die Ferrolekoei, hitz egiteagatik, eta epailea haserre. Ferrolekoekin hitz egiteagatik, eta Ferroleko taldeko entrenatzaileak edo entzun diogu esanez, epaileak ez duela hitz egin dezala inork nahi, ez duela inork nahi hitz egin dezan inork. Beraz, hori sein beharko dute epaileak, ez adierazteko zigor gehigarri bat. Orain Hernaniren alde, albora atera dutelako, Armailaren aldetik, Ferrolen eremuan, Ferrolen zelaian ikusten duzuen bezala lerroan, eta orain Otaino izango da baloia jokoa jarriko duena. Entrenamendu landutako jokaldian, Mikel Imazek erdialdea jaso du, ezkerraldera Pello Perezek luzatu baloia ezkerraldera, baina ja pixkanaka gerotuak erro izango da baloia ongi erabiltzea, eta hala ere, gutxienez, uzartze bilduari eutsi diote Hernaniarrek, beren alde izango delako, Ferrolekoek aurrera pasea edo baloia aurrera defensan bota dutelako. Ikusten dugu irudian, errepikatuta, baloia kontrolatu gabe, eta horren jakina, arroin batera atera duenez edo zigortu duenez epailek 10 minuturako, Ferrolek derrigorrez jarri behar du lehen lerroan beste jokalari bat, eta aldaketa izango da. Gibeleko jokalaria beren ordez, lehen aurrelarien lehen lerroko arroina, egalekoa atera da kanpora, eta aurrelarien lehen lerro horretan hirukoa osatu ahal izan da. 17 huts, azkeneko jokaldiak izan daitezke, edo hau azkeneko jokaldia izan daiteke, zuek ez duzu ikusiko irudien, baina jokalaria saltotxoak emanez, berotzeko gorputza. Putzuan ikusten dugu Igor Etxeberria, hau indartsu da, baina iruditzen zait, oztu ere egin dela pixka bat, egalean hor denbora asko egon barbaitu, jokoan sartu gabe. Mikel Perezek jaso du berdegunetik, baloia ezin kontrolaturik, hala ere, epaileak ez du ezer adierazi, eta Hernani jarraitzen du, Matxin Mujika eta kontrarioekin, borrokan,
Eta burrukaldia gauza itxusiak, geratu behar dute jokalariek, honek ez duelako inor eramango. Azkenean geratu dira, baina beroaldi izan da jokalarien artean, handi xamarra gainera. Eta honek ez dakit izango dira gina, baina badakigu jokalari batzuk beste baino sutsuago direla, eta horrek egiten du tarteka, haserraldiak alde egiteko esaten du epaileak bakoitza bere esparrura. Mikel Imazek kolpe handi xamarra jaso du, eta zaintzen ari dira. Ez dakiguna zer ikusi duen, epaileak zerbait ikusi duen, baina kolpe handi xamarra hartu du Mikel Imazek. Etenaldia beraz jokoan, nik uste partidaren lehenaldia txartel gorria, birentzat, bat. Txartel gorria erraniko jokalariarentzat, okerez bagaude Xabi Garmendiarentzat, Xabi Garmendiara etera dio, eta Ferrolgo hirugarren lerroko, aurrelarien hirugarren lerroko giltzari, zortziari, jokalari bana, gutxiago talde bakoitzak partida osorako. Xabi Garmendia, eta Ferroleko aurrelarien hirugarren lerroko giltzak kanpora partida osorako, txartel gorria, eta honek pentsatzen dugu partidaren bateko zigorra ere izango dutela biek ala biek. Kolpe handi xamarra eman diote Ignazi, eta ikusi duzue izan dela haserraldi handi xamarra jokalarien artean, eta hor askotan ez da ikusten zein izan den eragin duena. Zigor kolpea Erraniren alde, epaileak adierazten duena, uste genuen amaituta emango zuela lehen zatie, baina ez. Jokoan, Pello Perezek ezkerraldera, baloia han jaso izateko eskura oso ongi, baina aurrera joan zaio. Gero eta sarriago, maizago izango da baloia galtzearena. Mikel Perez oraindik ere zainketa lanetan hartu dute, eta lehen zatia amaitu da. Lehen zatia itxusi xamarra amaitu da, baina kontua da, Hernani aurretik dela, 17 eta huts lehen zatien egindako 3 enseguri esker, gogoratu, labur bilduz, azkar, 11. minutuan aurreratu da Hernani, Igor Etxeberriak eginduelako ensegua, bigarren ensegua Mikel Imaz orain min hartuta ikusten duguna, 22. minutuan, eta partida lehen zatia amaitzea zela 5 minutu falta zirela hor nunbait, 17 eta huts, Beñat Iradi aurrelariak, Arroinak egin duen ensegua. 3. ensegua Erranik beraz, markagailuan, 17 eta huts, talde bakoitzak, jokalari bana gutxiago izango duelari, bigarren zatian, txartel gorria atera diotelako, Xabi Garmendiari eta Ferrolko 3. lerroko giltzari. Gure partetik, orain atxenalditxoa, eskua pixka berotu, joanan iraola, eta gero arte.
Eguerdion berriro landare toki errugbi zelaitik, Errani Ferrol partidari gatzaizkizu eskaintzen, Errani aurretik 17 huts, 3 ensegio egin da, lehen esan dugun bezala, eta bi taldeak berriro zelaian dira, atsedenaldi hartu ondoren, gogoraraziko dugu, bitartean, sailkapena, laugarren jardunaldia jokatu ondoren, naiz eta Erranik eta Ferrolek bat gutxiago duten, Bizkaia Gernika da aurretik, lehen postuan, lau partida jokatuta, 19 puntu, bigarren Errani, partida gutxio jokatuta, 15 punturekin, hirugarren bera Donostiako taldea 14 punturekin, lau jardunaldi jokatuta, Pasek Belenos laugarren postuan 13 punturekin, Ourense bosgarren postuan 10 punturekin, Ferrol gaur Hernani kontrario duen taldea, esan bezala, 3 partida jokatuta, partida gutxiago orokorrean, 9 punturekin, puntu adina kopurua du, edo kopuru hori du Zarautz taldeak, Bozkako beste taldeak, Gasteizko taldeak 8. postua da 8 punturekin, Abia Eibar Rugbi 9. postuan da 5 punturekin, oraintxe bertan eman zaio bigarren zatiari hasiera, jarraituko dugu, 10. postuan Baleksa 5 punturekin, Nafarroako Iruñako Launika taldea 11. postuan 2 punturekin, eta azken postuan Bizkaiko Uribe aldea, Mungialdeko taldea 12. postuan, puntu batekin. Hasi zaigu beraz, bigarren zatia, hemen landare errugbi zelaian, ze zaparra da, hau bai dela negukoa. Bigarren zelaian, antxeta guztiakan, txixara garrapatu nahian, eta hemen lehen zelaian, euria goian behian. Bigarren zatia hasi berritan, Errani ari da baloiaren jabe izaten, baina beti ere bere zelaian, defensan, eskura jokatuko dute. Laster emango izkizuegu, gutxienez bigarren zati honetan partida hasieran izan diren 15-koak, aldaketaren bat beste izan bada ere. Laster adieraziko izkizuegu, partidaren lehen zatiaren amaieran, liskarrak izan dira jokalaren artean, mutur jokak ere bai, eta ondorioz bi jokalari egotze ditu txartel gorriarekin, partida osorako kanpora. Ferroleko 8 zenbakia Tomas Ignacio Longo, aurrelarien 3. lerroko giltza, eta Hernani aldetik Xabi Garmendia. Xabo, ez dakit, hori ernaiz ohartu ni behintzat, epaileak hori biak ikusi dituen mutur jotzearen errudunak, edo biak bota dituen talde bakoitzeko norbait bota nahian. Liskarrean guk esan dugu, jokalari gehienek hartu dutela neurketa, eta nik aipatu dut egitako bat, Matxin Mujika zela, baina Matxin Mujika ez da jokatzen ari, Matxin Collado baizik, baina denek izan dute hor mutur jotzeko jarduera horretan partea. Mikel Imaz ere eraman behar izan dute, zainketa egoki egin ahal izateko zelaitik kanpo, beraz, Mikel Imazek partida zelaia utzi du partida osorako. Bigarren zati hasi dela, 3. minutua beteko da, ia jokalarik ezagutzeko eta behien artean ere zaitasunak, Erranik jarri du baloia jokoan alboko sakearen ondorioz, Ferrolen ensegulerrotik 10 metrora, Uztartzela osatu Erranik, metro batzuk egin nahian, erasoan, baita urbildu ere ensegulerrora, pixkanaka, hor justu putzu handi xamarra osatzen den esparruan, baina Erranik eutsi egiten dio baloiari, uste dugu ensegua egiteko moduan dela, baita ensegua egin ere. Beraz, hasiera bikaina, partidaren bigarren zatiaren 3. minutuan, ea ikusteri badaukagun, zeia hemendik aurrera gero eta zailagoa izango da, sozializatea, erreipikapena, marraren gainean, pausatu dute baloia Erraniarrek,
Eta okerrez gaude, berriro Beñat Iradi izan daiteke. Zego gilea, ea errepikatzeri badaukagun. Hor duze berriro biztan, Ustazela osatu, eskase irabazi ondoren. Putzuaren gain aldean, ez du ikusten nor daraman Ustazela baloia, baina 5 metrora diardute hor jokaldian. Eta hagen artetik pasarazi duan Artzelosegik. Beñat Iradi izan den sego egin duena, beraz, bigarrena partidan. Bigarren zatigo 3. minutuan, 24 eta huts aitzinetik Hernani Artzelosegik egin du agetaratzea. Eta aurrelarien jokaldian, Beñat Iradik bere partidako bigarren ensegua. Orain berriro Hernani, baloiaren jabe, ezkerre galetik, armaien parean, Mikelek baloia jaso, baina epaileak txistua jo du. Bai, zaparrada gozoa. Lehen fresko bat geunden, oraindik areta freskoago senti gaitezen. Momentuz, beraz, laugarren ensegua eginda, berez, gehigarrizko puntua lortzeko bidea eginda Hernanik. Orain Uzartze bildua izango da. Horixe adierazi baitu bederen epaileak. Aski ezaguna den epailea dugu gaur arrotsaz jantzita. Hernaniko landare tokiko partida honetan, hain zuzen ere, Fernando Raposo epaileak adierazi du Uzartze bildua eta ikusten duzuenez, gero eta arazo handiagoa baloiari eutsi ahal izateko. Eta Laster zelairatuko da 10 minuturako bota duten Ferroleko bat zenbakia, Matias Nahuel Ponti prest da berriro zelairatzeko. Ostikadatxoa Mikel Egigarai, 22 metroko lerroan, baloia jaso ahal izan du Ferroleko jokalariak eta ondorioz baita aurrerien arteko jokoan ere 22 metroko lerroan pasa dute, gainditu dute, beraz Hernani prest da, baloia lapurtu eta ensegura joteko, baina Ferrol nagusitu da eta arrisko hartu du Oviedoko jokalari defentsa horrek. Ikusi duzen bezala irudian. Euria goian behian, zaparra da ederra, baina jokalariek hor diardute berdegunean. Raposo epailea zigor kolpea dirazi dio kontra Hernaniri. Baliatuko dugu hasierako 15koa emateko eta gero aldaketak adierazteko. Ferrolen lehen lerroan ezker Arroña Ponti azalkaria, orpokatzailea Aleman. Eskuin Arroña 5 zenbakierekin diarduen Gustavo Piñon, kapitaina. 4 zenbakierekin bigarren lerroan Alejandro Galdo eta 3 zenbakierekin Pablo Loubero. 3. lerroan jokalaria, ezkeraldeko jokalaria, 6 zenbakierekin Rei. 7erekin eskuine galean Martínez, Marco José Martínez. Eta 8erekin kanpora egotzi duena Raposo epailea, txartel horia jasota, Tomás Ignacio Longo.
9 zenbakiarekin, Uztartze erdia, Santiago Karraia 10 zenbakiarekin, Joko Zabaltzaia, Matias Calatayud. Ezkerre galean 3 laurdenetako lerroan, Dela Torre eta Eskuine galean, Segura. Lehen kanpora atera behar izan duena, kanpora egotzitako, 10 minuturako egotzitako Arroñaren ordez, kanpora atera dena, baina Jorge Segura zelaian da, jada. Izan ere, lehen aipatu dugun Arroña, Pontzi ere, zelaian da kasu honetan. Erdian, 12 zenbakiarekin, Álvaro Dopiko eta 13 zenbakiarekin, Marcos Agustín Galiano. Eta gibelean, Erranik bitartean egin du bere 5. ensegua. Erranik bitartean egin du bere gu ematen ari ginenean 15-koak. Erranik 5. ensegua egin du. Ikusi anartzero segi, saiatuko da orain hagen artetik pasarazten baloia. Hortaz, anartze losegiren saiakeraren aurretik, 10. minutuan, 2. zatiko 10. minutuan, 29 eta huts aitzinetik Hernani. 5. ensegua eginda, baina ez da ailegatu anartzek jaurti duen hori, ez da agetara ailegatu. Hortaz, momentuz Hernani 5. ensegua, 5. ensegua jarraituko dugu 15-koekin. Ferrolek jokoa jarriko duen baloia, jokoan jarriko duen bitartean. Esan dezagun Hernanik, ondoko 15-ko atera duela. Lehen lerroa Eneko Noriega eta Beñate Iradi Arroñak eta azalkaria, osbokatzailea, Ugaitz Otaño. 2. lerroan, Iñaki Otaegi, 4 zenbakiarekin, da Xavier Garmendia, lehen Raposo epaileak, txartel gorria atera dion jokalaria, beraz, partida osorako kanpora, zigortuta, Xavi Garmendia, Xabo. 3. lerroan, ezkerre galean, lehen aipatu dugun Mikel Imaz, kanpoan dena min hartu duelako, aserraldian, burrukaldian, lezatiaren amaierako burrukaldian, eta 7 zenbakiarekin, David Pelaz, eskuin, 3. lerroko eskuin egala. 8. 3. lerroko Giltza, Mikel Perez, 9 zenbakiarekin, Uztartze erdia, Franco Di Filippo, Joko Zabaltzailea, Pello Perez, 10 zenbakiarekin, eta 3 laurdenetako jokoan, ezkerre galean Berez, 11 zenbakiarekin Matin Collado, eta eskuine galean naiz eta 13 zenbakia izan, Igor Etxeberria, erdian Eneko Garzia, eskuine galean Mikel Bidegarai, Lapurtarra, eta 15 zenbakiarekin Anartz Elosegi Gibeleko jokalaria. Laiztera aipatuko dizkizugu, ahal badugu behintzat zerak, ordezkoak sartu direnak, zelaian Ferrolen Adrian Fernandez sartu da, 20 zenbakiarekin, zelairatu da. Esan dezagun, ordezkoak Ferrolen Benito, Zaragoza, Goretti, Macerias, Fernandez, Belo, Sánchez Toscano eta Dalimore, hori da, gutxinez 15-ko ofizialak. Eta Hernanin, ordezkoen xerlekoan, Xavier Lucas, Asier Arronategi, Adrián Sánchez, Kepa Mijangos, Ekain Pereira, Marcel Aramendi, Santiago Muñoz eta Oier Laskurain. Hori izan dira, hasierako 15-koak. Hernanin ari dira 3 jokalari prest edozen momentutan zelairatzeko. Bat biltzat 16 zenbakia gaztetan aritu delako taldean, 16 zenbakia Xavier Lucas.
aritu dena ere iparraldean jokatzen, Baionan besteak beste. 17 eta 18 zenbakekin, 17rekin Asier Arronategi eta 18 zenbakiarekin Adria Sánchez zelairatu dira. Eta kanpora berriz, Eneko Noriega, Ugaitz Otaño eta Beñat Iradi. Aurreko 3 jokalari kanpora eta beste 3 sartu dira. Eta Ferrolen kamiseta garbia dutelako, horri esker, jakin dugu, Gonzalo Sánchez Toscano sartu dela, zelairatu dela, bigarren zatiaren hasiera xamar honetan. Epaia esan dugu, Fernando Raposo, eta gero badakizue, maila honetan, marrazainak talde bakoitzak bana jartzen duela. Ferrolen bere leku utzi duena, behintzat armailetara etorri dena, aurrelaria. Euripean diardu jokoak. Orain txartu du baloia bieskutera Igor Etxeberria badoa, egaletik ensegulerrora. Mikel Eikerai hartu du, baina ostikatxo jo ondoren, han putuan, fresko, aurrelariak, eharki bustita, baloia eutxi izan diote baloiari Ferrolekoek, ensegulerrotik dozen erdi bat metrora Ferrol defentsan Errani erasoan, eta baloia seguruenik albora botoko dute, baina ez aurrelarien lehia da. Orain bai, orain albora bota nahian eta baita lortu ere. Aldaketak izango ditugu, Laister. Ferrolen behatzi zenbakiak ere zelaia utzi du Santiago Karralak, eta orain ikusten dugunez 18 zenbakiarekin Eiguan Adrian Goreti zelairatu da, eta zelaia utziko duena edo uzten ari dena txaloen artean. Bigarren lerroko 5 zenbakie, baina berez lehen lerroko Gustavo Piñonek utzi du zelaia. Baloiaren jabe Errani, beti erasoan gehienetan partidaren zati handi batean Errani ari da alor guztietan nagusitzen. Orain eskuinera zabaldu Di Filippo, Pello Perezek, baloia ongi pasa, baina lurrera edo berdegunera erori ondoren, uzartze bildua, Di Filippo baloia ezkerraldera, eskura, Pello Perez, luze, baina zin pasea, aurrera pasea egin dio Mikel Perez galean zegoen, alboan, armaia aldetik, jaso bai, baina, eta orain Erranik aldaketa egingo du, aldaketak egingo ditugu, hain zuzen ere, 21 zenbakiarekin Martxel Aramendi, hau ere, gaztetxotan Erranin jokatutako jokalaria, eta Santiago Muñoz eta zelaia utzi dutena Pello Perez eta David Pelaz, Di Filippok utzi dute zelaia, Pello Perezek eta Di Filippok. Beraz, jokalariak ostren ari dira, naiz eta kontaktuko jokoa izan errugbia, baina egia esan, hotza, euri zaparradak ditugu landare errugbi zelaian, eta zerua erabat estalita, baloia orain Mikel Egigare jaso du baloia ezkerraldean, pase dotorea egin dio okerrez bagaude Kepa Mijangos, bigarren zatia sartu dena, Kepa Mijangos gaztea azkenean, uste dugu holaxe izango dela bigarren zati osoa, baloia ezin kontrolatu, ez batak eta ez besteak, eta haizea ere badugu, Nekanek eskua jartzen dit, aurpegian, fresko daukan edo eskua, baina egia esan, Laister hasi beharko dugu eskularruekin ere etortzen.
Hauxe da egoera. Partidaren bigarren zatiko 18. minutuan, 29 eta huts, Hernanik 5 ensegu eginda, zelaian berdegunean belarra, erabat belarra dugu, baina putzuak ere bai, pixkanaka lokazten, bigarren zelaian antxetak pixaren bileta, ezkerre galdean ensegua izango da ezkerre galdetik Mikel Bidegaraik egin duena partidaren bigarren zatiko 19. minutuan, 34 eta huts Mikel Garaik egindako ensiguari esker. Goari ginen gure gauzak esan ez, bitartean Hernanik aritu da erasoan, jokaldi aparta eginez ezkerraldetik. Eta lehen aipatu dizugu, Martxel txikitatik hasi zela jokoan Hernanin, eta orain aipatu behar dugu ere, Ekain Pereira ere, joko ondela bigarren zatian sartu da, 20 zenbakiarekin. Ekain Pereirak ere, gaztetxotik ekin zion errubiari Hernanin, hortaz, ez da ailegatu, Anar Zelosegik jaurti duen baloia, eta Ferrolen 6 zenbakiak ere, zelaia utzi du, Joaquin Reik zelaia utzi du, orain, Oier sartu da, Oier Laskurain, zelairatu da Hernanin, eta Anar Zelosegi joan da aldageletara erabat oztuta, Floridan bizi den gaztea, eta beraz, ja okerrez pagaude aldaketa egina ditu Hernanik, eskura zabaltzen, Pereirak, eta Oier Laskurainek ez du baloia jasotzerik izan. Beraz, dozen ardi bat, kasi talde oso esan genezake, iaia, Hernaniren gaztetxoetako taldetatik sortutako jokalariak ari dira jokatzen momentu honetan. Alboko sakea, Ferrolek ezin kontrolatu baloia, saiatu da berreskuratzen edo lapurtzen Kepa Mijangos, Hernanirentzat baloia, baina ez du lortu. Orain Hernani jarriko du baloia jokoan, uzartze bilduan, Martxel Aramendik, lehen esan dugun bezala. Beti ere, kasu honetan, Hernaniren zelaian, armaila dauden aldetik. Eskuinera, zabaldu jokoa, erasoan, bizi-bizi, zelai erdiaren inguruan. Berriro baloia jaso eskuin aldetik eta badoa Mikel Perez baloia eskuetan duela, baina pasea azkenean bai, jaso du ezkerraldetik, eta ensegua, Hernanik zazpigarrena, ensegua, eta hain justu bigarren zatiko 22. minutuan. 39 eta huts. Laizter ikusiko dugu, zein egin duen ensegua. Mikel Garai, hori da. Hortaz bisegi egin ditu inigo. Egaletan aurkitzen ari dira Hernaniarrak zulotxoak. Garaik egin du bigarrena, bere bigarrena. Beñat Iradik bai, bi egin ditu. Igor Etxeberriak eta Imazek bana. Baina, kasu honetan okerz badu Di Filipok ez. Jaurti du agetara, Di Filipok utzi egin du zelaia, beraz.
Muñoz. Jonan iraulak esaten dit Muñozek egin duen segua. Muñozek jaurti duela getara. Eta ez duela sartu. Hortaz, markagailuan jarraitzen du, 39 eta huts aurretik Hernani, baina beti ere, 7. segua eginda. Bazterrak elurtuta, lehen hasieran partidaren aurretik Ferrolekoek adierazi dute, handik honako bideian, non nahi ikusi dutela elurra, baina, bueno, gaur edozein lekutan izango da dudarik gabe. Elurra, negu gorrian sartuta, eta biztan da landaren ere gauza bera. Ezkerrera zabaldu Hernaniarrak erasoan, 22 metroko lerroan, Ferrole 22 metroko lerroan, baloia azkenean, baloiaz Ferroliko jabetuko dira, albora aterako dituzte, bai Oier Laskurain, Matin Collado ere, bien artean, aterarazi dute Ferroliko jokalaria. Zigor kolpea Ferrolen kontra, edo beste modu baten esan da, Hernanien alde, eta jokoan jarri nahiko du azkar-azkar. Jokoan jarri nahi zuen, bigarren zatian zelairatu den Hernaniko Raul Martxel Aramendik berriro jokaldia Ferrolen eremuan izango da, ensego-lerrutik, bedaien ensego-lerrutik 8 metrora, eskasa, 6 jokalariko hilaratzeak eta azkenean bikain jaso dute, bi eskura Hernaniarrek erasoan eskuinera da, erdira tartekatu, erdira pasa, keinua egin, baina baloia galdu dute Hernaniarrek, zigor kolpe gainera beraien kontra. Eta baloia orain Hernani lapurtu du eta baiten segua ere. Baiten segua ere. 8. segua eta ja oraindik naiz eta lehen zatiko 26. minutua bete. Hernanik erabate aldea lortu du markagailuan. Partidan zeuden puntu guztia bereganatuta. Jokoan zeuden puntuak esan nahi genuen. 44 eta huts. Orain ikusiko dugu, gai diren momentuz behintzat 46 eta huts izan ere, aketaratzea lortu du bigarren zatian zelairatu ondoren. 46 eta huts. Santiago Muñozek transformatu du, gauzatu du, agetaratu du nahi duzuen bezala, eta orain Ferrolen ere aldaketa izango da.
Hernanik ligako laugarren garaipena lortu du, jokatutako partidu guztiak irabaziko dituelarik. Zelai erdian jokoa hemen bitartemen Landare Rugby zelaian, bigarren zatiaren 28. minutua pasata. Jokoa zelai erdian, aldaketa gehienak pixkanak eginda. Beti ere, bigarren zati osoa euripean. Raposo epaileak orain adierazi die Hernaniarrei zigorkolpea kontra. Eta hemendik aurrera jokoa pixkanaka geldotzen ikusiko dugu. Gero eta zailago baloia kontrolatzea. Bustia baitago zelaia, bustia daude jokalariak. Baina, oraindik 10 minutu geratzen dire partida amaitzeko eta aurrera jarritu da Perera, baloia aharki jarri Mikel Bidegarairi. Eutsi ahal izan diote baloia Hernaniarre, baloiari. Orain aurrelarien arteko talka, baina eskuinera jokatzen saiatuko dira Hernaniarrek, eskura zabalduz, azkar, han hegaletik, eskuin hegaletik, errekaldetik, baloia ederki pasa, tartekatu. Ensego lerrora zijoan, baina 22 metroko lerroan blokatu dute. Hernaniko jokalaria. Ea zertan amaitzen den jokaldia, baloia aurrera erori da. Beraz, aitzin pasea. Gertatu da. Gogoratu Hernanik bigarren jardunaldian mendean hartu zuela Launika, 7 eta 50. Hirugarren jardunaldian garaipen, alde handiko garaipena, Eibarren kontra 80 eta 19. Eta azkeneko jardunaldian, laugarren jardunaldian, Hernaniarrek 14 eta 38 irabazi zuten Gasteizen. Eta gaur lortuko du laugarren garaipena Landaren Ferrolen kontra. Baloia kontrolatu ezinei bi taldeak. Ferrolen 22 metroko lerroaren gainean. Eutsi egin diote Ferrolekoek baloiari, nola edo hala, eta 20 metro batzuk ere egin aurrera, berdegunera orain. Uztartzea irekia antolatu, defentsan Hernani, zuluak estali nahian, baloiaren jabe Ferrol, defensatik atera nahian. Ze zaparra da lagunak, euriak gaina haizea ere, haizea eskuinetik ezkerrera, tinko, bigarren zatia amaitzeko 8 minutu, jokalaria busti eginda. Gu ere jada hankak eta dardarka, baina burua hotz baloia albora bota dute. Ezkerri gala armailaren gaineko teilatura bota dute baloia. Esan dizuegu, jokalari gazteak etxean sortutako edo etxean hasitako jokalari asko Hernaniei, hori ona da, biztan da. Eta orain Eneko Noriega, Ugaitzotaino, Beñat Iradi, Taegi, Xabi Garmendia, Mikel Imaz, David Pelaz, Mikel Perez, Pello Perez, Matin Collado, Igor Etxeberria, Anartzelo Segui, Xavier Lucas, Kepa Mijangos, Ekain Perera, Marcel Aramendi, eta
eta Oier Laskurain, horiek denak gaztetxotatik hasiteko jokalariak dira Hernanin. Etxeko jokalariak, alegia. Beste batzuk, gerotxeago etorri direnak, edo sartu direnak. Perera balolaekin, aurrera joan zaio, ongi jaso du, kasu honetan Ferroleko jokalariak, Marcos Jose Martinezek eta abiarazi du jokaldia ezkerraldera, orain erdian dira. 10 metroko lerroan, Ferrolekoen 10 metroko lerroan, aurrelarien norgehiagoka, ustartze irekia, baina ezin kontrolatu baloia, hala ere zigor kolpea Raposo epaileak Hernanien kontra adirazi duena. Asko gogoratuko da gaur udako eguzkiaz, baina gaur eutsi nekane. Eutsi hotzari eta eguraldiari. Pasako da, neguak negua behar du. Elur pixko bat, zelaiak ongi ongarritzeko, tarteka izotza ere bai, nahiz eta hori ez den oso ona, eta personak aktibatu egiten du hotzak eta euria. Alboko sakea Ferrolek jarri duena jokoan edo baloia jokoan jarri dute, orain Adrián Fernández, Gonzalo Sánchez Toscano, Alejandro Garzio, Carlos Maceras, horiek ari dira Ferrolen erasoan, eta baloia aurrera hori zaio, baina utzi egin du epaia jokatzen, zergatik baloia Hernanik jaso duelako, baina egia esan, Matias Kalata Judi aurrera joan zaio baloia, abantaila lega ezarri du Raposo epaileak, eta ondorioz baloiak jokoan diardu, Mikel Perez jaso du orain, bi eskuetan diardu baloiarekin, eta ezkerre galera Mikel Egigaraik, ensegu aukera baino ez. Guk hain ezaguna dugun putzuan, atera dute kanpora. Mikel ez, Oier Laskurain, izan da baloia eskuan zeramana. Jokalariak jakitun dira, partida amaitzear dela, entzun dugu orain 4 minutu, eskasa. Ferrolek jokoan jarri duena, alboko sakea, baloia nola edo ala, baina azkenean Hernani nagusitu da eta ensego lerrora doaz, zuzenean. Ea ba, zertan amaitzen den, zigor kolpea edo ensegua. Ensegua. 9. ensegua. Hain justu ere, 37. minutuan, 51 eta huts, baina oraindik aukera daukate, Muñozek aukera dauka jaurtitzeko hagen artera. Lehen aipatu dugu Mikel Egigarai, baina Mikel Egigaraik baloia zelaia utzi du. Zelaia utzi du eta biztan da, ezkerre galean diarduena Oier Laskurain da. Baloia jaurtitzeko jaurtigailuan kokatuta beste 2 puntu gehitzeko markagailuari, beste 2 puntu eskuratzeko Santiago Muñoz. Ez da zaila, baina haizearekin eta bata bestearekin ez du lortu. Azkenean beraz 51 eta huts. Amaiera adierazi du, oraindik falta dira bizpahiru minutu. Partidan amaiera adierazi du, ikusi du epailea Raposo gau ez dela egoera jokatzeko, baina oraindik 3 minutu falta ziren, markagailuan bintzat. Hori ez dakit oso egokia den, baina. Jonan? Egoaldiagatik eta markagailua ja egina dago, eta beraz
Partiden amaiera 51 eta huts Hernani aurretik edo markagailuaren nagusi izan da markagailuan lehen jardunaldian atzeratutako norgehiagoka. Beraz, 4 partidatik 4 irabazi ditu Hernanik. Laster egingo dugu laburpena, baina esan dezakegu jokalariak txaloen artean elkar agurtzen duten bitartean, esan dezakegu erabat goiti bera nagusitu dela Hernani zelaiko arlo guztietan. Lehen zatian jada 17 hautsa aurreratu dira, 3 ensegu egin da. Igor Etxeberriak, bigarrena Mikel Imazek, gero min hartu edo kolpatuta zelaia utzi duen jokalari gazteak. Gauzatzeak, ensegi gauzatzeak anartze losegi. 17 hautsikoa Beñati iradik ezarri du, 3. ensegu egin da taldearentzat. Tarte horretan Ferroleko batek utzi behar izan du zelaia 10 minutuz. Eta bigarren zatian, berehala 3. minutuan, Beñat iradik egin duen segua. Aurrelarien jokaldian, eskasa irabazi ondoren, anartze losik 24 hautsekoa, 5. segua ere egin du Hernanik, 10. minutuan. Ondoren, 19. minutuan, 34 hautsekoa Mikel Egiegaraik, 6. segua eginez. 22. minutuan, 7. segua berak, lapurtarrak, Mikel Egiegaraik. 44 eta huts aurreratu dira, ondoren 46 Muñozen agetaratzearekin, eta azkenik 37. minutuan 51 eta huts 9. segua eginik Hernanik. Ondorioz, biztan da, sailkapen orokorrean lehen postuetan dihardu Hernanik, Bizkaia Gernikarekin batera. Eta datorren asteburuan etxean jokatuko du berriro Hernanik. Hemen Landare rugby zelaian. Gure partetik, besterik ez, arratsaldona pasa etxean, bero edo korrika egin, berotzeko. Aio!